Gure etxeko geranioak nahi baditugu negua pasa ondoren mantendu, naiz eta geranioak bizirik egon da nahiko itxura onarekin, komenigarri izaten da urtero kimaketa bat egitea, bestela gelditzen dialako oso luzatuta eta itxusi. Kimaketa horiek egiteko importantea da garaia, beti saiatuko gara egiten negu bukaera udaberri hasieran. Saiatuko gara hasieran kentzen gaizki dauden ostuak, zurtoinak eta bat, eta gero ja kimu berria botatzen hasiko da, kimu horien gainetik moztuko ditugu gelditzen dira adartsuak. Geranioak kimatu ondoren, hortikan ateratzen nahi izanez gero, landare berriak atera ditugu hortik moztu ditugun eskeje horietatik. Orduan egingo duguna da, zati sanoenak hartu, lorea ez daukatenak, eta egingo ditugu azpian dauzkan ostoak kendu, eta goien pare bat osto txiki edo utzi, eta zati txiki bat lurretan sartzen badugu, berriro landare berri bat edukialko genuke hortik. Kimaketa lanak normalean saiatuko gara beti mozketa ez izaten zuzena, baizik eta pixka bat angulo batekin, horrela euria egiten duenean eta ez da bertan gelditzen eta usteltzeko eta arazo gutxiago edukiko ditu. Esan bezala, orain dugu garai egokia geranioa kimatzeko, beraz animatu zaitezte eta ikusiko duzuen nola zuen geranioiek indar berrituta hasiko diren.